erraustegiaren aurkako mugimenduaren bi deialdi. Erraustegira martxa eta Toxico Watchen aurkezpen garrantzitsua. Errausketaren aurkako mugimenduaren izenean, gaur hemen, bi albiste edo bi deialdi dauzkagu herritarrei proposatzeko. Alde batetik, Gipuzkoako herritarrei dei egiten diegu, Zubietako erraustegiaren aurrean gure protesta azaltzera maiatzaren 18an. Lasarteko Okendo plazatik abiatuta, goizeko 11etan, Zubietako erraustegiraino oinezko martxa batean mobilizatuko gara. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre. Ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Protesta hau abesten dute Donostia bizirik, Eguzki eta ekologistak martxan elkarte. Herritar guztiok zaudete gonbidatuta. Beste aldetik, jakinarazten dizuegu, urteotan Zubietako erraustegiak sortutako kutsaduraren jarraipena egin duten adituak gure artean izango ditugula. Azken 5 urteotan egin dituzten analisien emaitzak eskainiko dituzte Toxico Watcheko Abel Arkemuth eta Kirsten Bowmanek. Maiatzaren 23an, herritar guztioi irekitako aurkezpena egingo dute Hernaniko Sandiusterrin. Eta maiatzaren 27an, beste aurkezpen tekniko zehatzago bat, Usurbilgo Zutegi Aretoan. Gaia eztabaidatu nahi duten aditu, teknikari, gizarte mugimendu eta hautetsien aurrean. Toxico Watchek 5 urtez segidan egin die jarraipena erraustegiaren kutsatzaileei. Urtero bilduz laginak inguruko uretan, erreketako sedimentuetan, lurretan, goroldiotan eta zenbait landare hautatutan. Eta baita ere, inguruan zenbait familiak autokontsumorako dauzkaten oilategietako arrautzetan. Horiek analizatu dituzte, ikusteko ea baduten kutsatzaileon arrastorik. Metalastunak, beruna, kobrea, zinka, kromoa, merkurioa, dioxinak, PCB-ak eta PFAS-ak. Azken kutsatzaile hauek, kutsatzaile eternoak ere deitzen dituztenak, gaur egun aktualitatean daude. Horien debekua eta kontrola legez arautu nahian ari direlako Europa osoan. Toxico Watchek jada aurreratu digunez, Zubietako erraustegiaren inguruan bildutako laginetan kutsaduraren igoera kezkagarria aurkitu da. Landareetan igoera nabarmenak ikusten dira dioxinetan, PCB-etan eta PFAS-etan. Adibidez, Gorostien hostoetan ikusten da dioxinak eta PCB-ak bikoiztu egin direla. Goroldiotan ere, dioxina eta PCB-en igoera oso handiak ikusi dira. Lurpeko uretan metal astunen aztarnak beruna, zinka, kobrea biderkatu egin dira. Arrautzei dagokienez, aztertutako arrautzek dioxina eta PCB maila altuak dauzkate, eta urteotan horietan igoera oso nabarmenak ikusi dira. Hangarriak izateko orduga legalak gaindituz. Honi lotuta, xehetasun bat gehiago. Zero Waste Europe, Europa Zero Zabor, federazioko ordezkariak ere, gure artean izango dira egun horietan. Zero Waste Europe, aztertzen ari da, zen Europa osoko hainbat erraustegi. Madrid, Valdelimomez, Paris, Belgika, Beringen, Lituania, Kaunas, Txekia, Pilsen, Herbehereak Harlingen eta Zubietako erraustegiak. Horra beraz, bi deialdi maiatzunetarako. Erraustegiaren aurkako mugimendutik dei egiten diegu herritarrei maiatzeko ekitaldiotan parte hartzera. Motibo faltan ez gaude. Zubietako erraustegiak 4 urte garamatza gu kutsatzen. Egia balitz erraustegiak ez duela kutsadurarik eragiten, hemen bildu diren laginetan ez lukete azaldu behar, azaldu diren dioxina, PCB, metalastun eta PFAS. Kutsaduraren azterketa tekniko sofistikatuok ez lukete herri baten ardura izan behar. Aginte publikoei dagokie herritarren eta naturaren osasuna bermatzea, gardentasun oso. Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diegu
daukaten informazioa eta dauzkaten datuak gardentasun osoz erakutsi ditzakete. Toxiko gotxiko adituen etorrera baliatu dezakete informazioak alderatu eta eztabaidatzeko eta espresuki gonbidatzen ditugu harremanetan jartzera. Bukatzeko. Hondakinak kudeatzeko badaude errausketa baino sistema hobe, garbiago eta merkeagoak. Eta Gipuzkoan bertan martxan dauzkagu hainbat herritan. Alferrikako erraustegi hau gelditu beharra daukagu. Baina martxan dagoen bitartean, erraustegiaren arduradunen lehentasuna izan behar du, bermatzea bertatik ez dela zabaltzen, ez dioxinarik, ez PCB-rik, ez PFAS-ik, ez metalasturik, eta ez bestelako kutsatzailerik. Horretarako, alabaina, gure agintariak tematzen dira justu kontra-kontraria. Bai erraustegiaren kudeatzaileek eta bai Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak informazioak ezkutatzen dizkigute herritarroi, erraustegiak etengabe sortzen dituen arazo larriak, matxurak, funtzionamendu akatsak, arkaitzerrekaren erretzea, suteak, eta gero eta urrutiagora zabaltzen dituzte sortutako kutsatzaileak. Nafarroako Artaxoara legez kontra hondakinak eramatean erakutsi duten moduan. Horregatik da garrantzitsua herritarron mobilizazioa. Esan bezala, maiatzaren 18an gure protesta eramango dugu martxa batekin erraustegiaren atariraino. Eta maiatzaren 23an eta 27an erraustegiaren kutsadura zertan dagoen ezagutzeko aukera izango dugu toxiko gotxiko adituekin eta 020-peko ordezkariekin. Herritar guztioi dei egiten dizuegu beraz parte hartzera. Ez, errausketarik ez. Ez zubietan eta ez inon. Eskerrik asko. Tóxico-West harán una presentación pública de los resultados de sus análisis el 23 de mayo en Sanatorio Sustegui de Usurbil. Ofrecerán una presentación técnica más detallada ante los expertos, técnicos, movimientos sociales con más detalle. El seguimiento de los contaminantes de la incineradora se ha realizado durante 5 años consecutivos, recogiendo muestras anuales en las aguas. Maiatzak 18 amaiketan.